aitaren umezurtz geratu zen oso gazte. 12 urtegaz, ama, da 19 urtegaz aite. Eta aitxaren ordezko lanak edo aitxaponteko edo bintzat laguntzen Zebero izen eban. Nire aite izen zen sakristana. Eta nire aite munagile moduen joaten zen Andramarire, da klaro organoen txute bat, kantak eta danak. Da hor sartu jakon beren musike eta abesti kontuen. Da orduen, Don Sabero Altubek jote ban organue. Da izen zen Gernikeko direktora. Bandakoa. Zebero 20 urte bazala segundok Barcelona bialdu ban, musika ikastera, eta handik bueltan, gero Zebero gehi banian segundo Gernikako bandako zuzendari orde, nik uste horri gartzen dela Barcelonatik ekartzeako ideak eta gero berari sortutako idea bebai Zeberok horretan eragin handia izan eban segundorengan. Ze gogorra izango zen beraren txat hain gazte umezurtz geratzea. Grazizek Zebero Altuberi impultso hori ematea dantza egiteko eta musika egiteko. Baina, ordurako, ja eukiban eskola bat, kantu eskola. Abesti aztok eskola eta dantza eskola, umiekaz. Bai. Dana umiekaz. Euren dantza taldea izen zen ihiji ajaja. Bueno, ezen alegrie, edo zelan bere. Da orduen, pentsa bien, ja gero handia hau izen zen, ja euren taldea. Da, esaban, hobeto aldatu ingok. Da orduen esaban, elai alai. Elai alai, Euskal Herrian neska zein mutil sortutako lehendabiziko taldea izan zen. 1927an sortu zen eta segundo ola eta zeukan zuzendari. Garai horretan, ume pilo batekin euskal kultura zabaltzea eta aramatzea hortik oso ausarta zen beren aldetik. 1923an, Primo de Riverak estatu kolpi emone banian, indarrian jarriko dana da nazionalismo espainol zurrunenak erakutsi leikien elako diktadura bat. Eta hortik urteteko bide bakarnetarikoa zen kultura. Kontuan hartu bidu ze gara izan. Hau da, Errepublika horreko urtiak dira, mende hasierako urte horretan, Euskal Herrian alako euskal zaletasun bat indartzen dago, indar handiz hartu dago. Ez da bakarrik erakustia eta umiak ikastia, ez badabe musika interpretatzen eta musika horren balizuak umiari erakusten eta umiak jabetu egizan balori horretaz. Ez bakarrik euskal dantza, euskal musika, baizik eta euskal folklorea, gure nortasuna, mundu nahin bat txokotan, garai hortan euskal kulturak, euskerak izan zuen errepresioa ikusita, behaiek ez, harrotasun, humiltasunez baino harrotasun eta nortasun horrekin nola aurrea intzuten. Gure zien, ezin izan, erderaz, pentseu bez. Ja, pentseu bez. Nungo kara, euskaldunek, euskeraz. Isladatu nahi zuena zen Euskal Herria izaera zeukala, izaera propioa zeukala, eta hori nahi zuten mundura eraman eta munduan erakutsi. Eta nik uste dute lortu zutela. Pentsa zelako austura eduki dugun, 1927an arrunta zana, gure belaunaldientzat ez da nahi zan. Hogeta zazpian ganea sortuko da hori, eta 3 urte beranduago Bilbon izango da lehenengo aktuazioa. Erakutsiko dutzego hause, lideri eta bere izekori, hause da 1930an emondako kontzertua Buenos Aires Antzokixan. Banekien zer egin zuen Aititek, baina ez nekien hori orain arte etorri dala, eta Jomaiarekin eta Garazirekin bere bihotzean daukadala, hori da oso importantean niretzat. Oker ezpana zure aitonak ere bere garaien eskola elai alai sortu zunen eta gazte
gure adin postura eukiko Hori zula da, bai. iruditzen zait, eta guk hor kimoa dantza kolektiboan ere, beldur horiekin batea, esan dugu, bueno, aurrekokin bazuten guk ere zergatik ez, ezta? Nik uste dut berezi dagoela, behintzat zatitxo bat irakurtea, ikusteko Elai Alaik bere burua zelan aurkezten eban, ezta? Nacía en Guernica un grupo cuya finalidad sería la conservación y restauración del folclore vasco. Elai Alai quiere ser el testimonio de la juventud, de la sana alegría, de la inagotable vitalidad de aquel pueblo que hizo de Guernica un santuario de su espíritu.